bere biziko espioia. Goizaldeko ordubiak, bupeko egoitza nagusia. Gaur ere berandu. Batzuetan nahiago nuke nagusi espanintz. Ostalaritzan sartu behar nuen amak esaten zuen bezala. Zea raio taupaio! Alergia eragilea. Arratsaldeko 3:25, Beverly Hillseko institutua. Eta urdailean jakizakiak azidoarekin nahasten dira, ariketa dena likido bihurtu arte. Anatomia baino nazkagarriagorik? Ongi da! Bihar, igelak disekzionatuko ditugu. Horren nazkagarriagoa. Sam! Clover, bizkor lagundu. Aitzakiaren bat behar dut bihar eskolara ez etortzeko. Ezin dut disek... Aipatze urte ere? Tira, Les, disekzioa eriketa zientifikoa da. Wow! Dena dela, igel nazkagarriekin aritzeak aukera bikaina emango dit laborategian mutilakun ederren bat aurkitzeko. Walsh jauna, medikoren gana joan beharra daukat bihar, eta zoritxarrez, utzegin beharko dut igelen egunean. Ez kezkatu, gordeko dizut igel bat astelenean disekzionatzeko. Lastima, astelenean dentista daukat. Eta, zer moduz aste artean? Zera, kiropraktikoa. Laborategiko ariketa honek notaren erdia balio du, eta derrigorrez egin beharrekoa da. Ez zara igeltxoko itago hauen beldur izango, ez da, Alex? Neskak? Orduan, Jerry, igeletatik libratu gaituzu? Ezin altzen igun limusinarik bidali behingoagatik. Urrengo batean, Sam. Sam esan aldiozu. Horixe, Clover, zergatik ba? Barkatu, hau Sam da, eta beste hau Clover. Bai, ez dakidala uste duzu, farra? Farra? Tira, ekingo diego. Jerry lanez gainezka da bilela dirudi. Erreskate lan xumea izango da. Jeki Luarteko segurtasun goreneko kartzelan sartu eta honako 3 presoak askatu behar dituzue. Aizu, Jerry, guk ez alditugu gaizkileak kartzelatzen. Ez dira gaizkileak, gaizkile itxurako bupeko agente sekretuak baizik. Oso sekretuak inondik ere, sekula ez ditut eta ikusi? Ea ba, lantresna hauek izango dituzue egitekoa betetzeko, dundun bota itxasgarriak murruak eskalatzeko, laserdun espainbarrak altzeirurik lodiena ere zulatzeko. Ongi eta nananoteknologiazko begietarako itzala. Itzel, ez daukat begi itzali. Aparteko makillajea dau. Begiarekin 3 keinu bizkor eta hautsak isa izpidun betaurreko bilakatzen dira kartzelako murruetan barne begiratzeko. Eta kartzelara sartzeko MIS, eremu malkartxuetarako ibilgailu eta zulagailua. Eta orain galderarik ez baduzu, Ez, Jerry! Ez, Erotu egin altzara. Batekizu ba alergia diezula abiei. Bai, jakina, oharkabean sartu zait. Sudur zoloa zirikatzen. Jerry. Barkatu, ea ba, ekin egitekoari. Lanez gainezka behar du, bai. Kontrolpean dut eskua. Kontrolpean ditut espioiak. Eta aurki kontrolpean izango dut mundu osoa ere. Gaueko 12 laurden gutxi jota. Jeki Luartea, segurtasun goreneko kartzela.
Sarbidea dau, babesik gabe egongo da. Oraintxe ikusiko dugu. Bai, erabat babesgabe zaindari mordoaren begiradapean. Zu, garun bikaina. Ateak babestuta edukiko dituzte, baina ez leihoak. Nortzuk zarte, agente kutunak? Guazen gure kutunak izorratzera. Aizue, lotxagabeok. Ez duzu ezertan esker txarrekoak izan. Hor jarraitzen dute zaindari, eta gizonentzako dundun botarik ez daukagunez? Hauxe dugu irtenbide bakarra. Primeran moldatuko gara honekin. Urren artio, zipaio! Aizue, ez! Zer gertatzen zaizu? Upeko agenteek ez diete sekula tiro egiten errugabe? Oiek baldakite hori. Tira, badakit gaizkile itxurako agente sekretuak direla, baina urrutitxo joan dira oraingoan. Goizaldeko ordu bata, bupeko egoitza nagusia. Ongi etorri, agenteok. Kaixo, doktorea, zeu zara? Doktorea? Nire kode izenetako bat da. Egia, guk guztiok ditugu kode izenak. It's bi, Jerry. Ea, Jerry, zer gertatzen ari da. Nor da doktorea? Eta nortzuk dira agente hoiek. Eta guk zergatik ez dugu bere biziko kode izenik. Dariñoak, benetan diotxuet, ez duzu ezergatik eskatu dentena kontrolpeatak. Hori ez da zure izkera? Nire izkera ez dela, baina zer diozu, nik beti itzegin dut honen. Lanez gainezka baino areago, Jerry burutik jota dagoela esango nuke. Ez, benetan, ontonago, mila esker harturatzeagatik. Agur. Tira, hause bai eskolara garaiz iristea? Ales! Hau poza, azkenean medikoaren joan beharrean, gure abentura zientifiko liluragarrian esku hartuko duzu. Ez horixe! Bikain, Sam. Atxedena emango diogu. Ena huikelak kezkatzen. Jerrik baizik. Itzul gaitezen bupera. Guazen, ezkaitzala inork ikusi. Bupeko datutegia. Jerry ez bada, konputakailuek sartuko gaituzte arrastuan. Lehenik jakin dezagun orden doktorea. Aizue, nik ezagutzen dut. Bai, ez alda bupeko zientzialari zitala. Hala zen, Bomisa doktorea du izena eta bota egin zuten.
Mikroespioi proiektua lantzen ziarduen zeregin supersekretuetan espioiek neurri mikroskopiko hartzeko alegia, baina bere makina probatzeko gaizkileak erabili zituen akuri gisa. Eta Jerryk botekin zuen. Hauek dira erabili zituen gaizkileak. Bupek duela gutxi atxilotutakoak. Banekien ez zirela benetako agenteak, gaizkilek iratsa dute hirurek. Zergatik kartzelatu gero guri askatzeko agintzekotan? Behar bada, Jerry. Ez delako Jerry, baizik eta doktorea mozorrotuta. Horregatik egin du hainbeste xelebrekeria. Eta horrexegatik nahi zuen gaizkile hoiek itzultzea, esperimentu gehiago egiteko. Guazen, galde dizaiogun Jerryri zer egin duen benetako Jerryrekin. Bai! Mutilak lagundu egin behar diguzue. Entzun, iruzurti batek ordeztu du gure Jerry eta aizu! Dereñoak ez dagokizuen lekuan sartu duzuen muturra. Hei! Guazen, bupekoako hartarazi behar ditugu. Harrapatu! Alerta gorria, 3 espioi gazteak. Zer da? Lasai, hau ez da gure Jerry. Egia, iruzurtia da Jerryz mozorrotuta. Begira. Mozorro aparta benetan. Beno ba. Mil esker. 3 espioiok gure erakundea ondatzeko azpilokoan aritu dira argi eta garbi, eta traidoreak bezala tratatuko ditugu. Ez dut ulertzen, nola izan liteke gure Jerry? Auskalo, baina bera da izan. Alergia die abiei gogoratzen? Zergatik horrotatzen gaitu gure laguna bada, eta zergatik jokatzen du hain dolor. Ara, bai bitxia. Mikrotxipantzekoak dituzte garunetan. Mikroespioi proiektua. Agian gure Jerry izango da, baina doktoren mikroskopikoa kontrolatzen dio adimena barru aldetik. Eta gaizkileek kontrolatuko dituzte agenteak. Bere biziko burua ustea. Beraz, nire sekretutxoaz jabetu zarete, ez da? Bai, mikroespioi proiektua ondo atera zen, baina gure komandanteak eskatu egi zebilen etika arazoengatik, eta gutxiatxi egin zuen nire lana. Jerryk ere ez zuen ulertu gaizkileak ez zirela akuri hutsak, zerbitzari. Prestuak baino. Baina orain, nire kontrolpean dago Jerry, eta Bup Jerryren kontrolpean. Eta nire goi mailako adimenari esker, eta espioi gudaloste pribatuaren bitartez, mundu osoa kontrolatuko dut aurki. Eta larrutik ordainduko duzu guztiaz. Ni erakunde sekretu eta altxu bateko burua naiz. Nor geldiaraziko nau? Gu geuk, mikrobio ziztrina. Zoritxarrez oso mehatxu txikia zarete. Txiki, txiki, txikia. Bai, ba! Nire molekula murrizgailuak neurri mikroskopikoraino txikituko zaituzte, eta ez didazue arazorik sortuko. Borroka estuan jardungo baituzue, bakterio kutsagarrien erasotik babesten. Nazkargarria! Hasi txikitze prozesua! Askatu beharra daukagu. Nola? Ez duzue ies biderik. Ikusiko dugu! Akabo! Txikitzen ari gara?
primeran. Primeran? Noren alde zaude ordea? Mikroskopikoak izan behar dugu ube doktorea harrapatzeko. Ea urpekontziarin hoietakoren bat eskuratzerik du. Itzel, ontzin imino batean gaude, eta zer egin behar dugu? Nik gidatu. Beno, ontzi bat lapurtu duzue, eta zer? Nire gorputzean sartu ezean, ez didazue kalterik egingo. Zer, jo, geldi, jarrik ezin du eskua kontrolatu, geldi! Nik kontrolatzen dizut eskua! Arratsaldeko 4 jota, Jerryren urdaila. Uste dudan lekuan algaude. Ongi, Irten egin behar dugu hemendik, Jerryren urdaileko azidoa kaskoa jaten ari da. Ikusi biderik badagoen Jerryren garunetaraino. Zer? Ez dut Jerryren garuna ikusi nahi! Ube doktorea geldiarazi behar duzu hemendik ateratzeko aditzen. Bizkor, gorputz barruan sartu dira, eta nire bila datoz! Ongi, irten gara urdain nazkagarritik eta zain likitxetatik ere. Oka egin dezaket orain? Ze izan da hori? Globulu zuri baten erasoa! Birustzat hartuko gintuen! Ba, oker dabil. Prestatu borroka ibilgailu guztiak indarbeteko erasorako. Biotzerrean ez da ezer. Helduando! Horra bihotza! Horra hor Jerryren garuna. Eta horra ube doktorea. Eta behin Europa kontrolatutakoan, gure kontrolpean izango dugu bat! Nola kontrolatuko dut Jerryren garuna alako nahasmasarekin? Indar gehiago emango diot. Iskanbilonek zeharo aztoratu du Jerryren gorputza. Arrisku larrian dako. Gaizkileak irten arazi behar ditugu berehala. Baina nola? Ahariekin. Itxaron, ezin ditut jan! Lertzera doa? Ez! Zuen lekuan nenuke olako opilik jango. Pozik nago betiko neurria dudalako atzera. Eta ni mundua salbatu duzuelako niregandik. Mil esker, andereño. Ube doktorea eta bere morroiak larri ibiliko dira, ez da? Bai, baina larrialdiak ere eramangarriak izan daitezke.
Goizeko 10:10 gutxi, Beverly Hillseko institutua. Barkatu igelen egunean ez agertzeagatik. Hortainetan anatomiari buruzko ikerlana egin dizugu. Tira, eskerrik asko neskak. Baina disekzio ariketarik egin ez duzuenez, nota txarra jartzera behar. Benetan, ikerlan bikaina. Ederki deskribatu dituzue gorputz sistemak, zehatz-mehaz zeuen begiekin ikusita bezala. Ez duzu ezertan animaliarik disekzionatu. Bikain jarriko dizuet 3. Baduzue, eraman igelak etxera. Mil esker. Bere biziko espioiak. Goizaldeko ordubiak, bupeko egoitza nagusia. Gaur ere berandu. Batzuetan nahiago nuke nagusi espanintz. Ostalaritzan sartu behar nuen amak esaten zuen bezala. Zia raio taupaio! Alergia eragilea. Arratsaldeko 3:25, Beverly Hillseko institutua. Eta urdailean jakizakiak azidoarekin nahasten dira, ariketa dena likido bihurtu arte. Anatomia baino nazkagarriagorik? Ongi da! Bihar, igelak disekzionatuko ditugu. Horra nazkagarriagoa. Bai! Sam! Clover, bizkor lagundu. Aitzakiaren bat behar dut bihar eskolara ez etortzeko. Ezin dut disek... Aipatze urte ere? Tira, Les, disekzioa eriketa zientifikoa da. Wow! Dena dela, igel nazkagarriekin aritzeak aukera bikaina emango dit laborategian mutilakun ederren bat aurkitzeko. Walsh jauna, medikoren gana joan beharra daukat bihar. Militarren sarbidea dau, babesik gabe egongo da. Oraintxe ikusiko dugu. Bai, erabat babesgabe zaindari mordoaren begiradapean. Zu, garun bikaina. Ateak babestuta edukiko dituzte, baina ez leihoak. Nortzuk zarte, agente kutunak? Guazen gure kutunak izorratzera. Aizue, lotxagabeok, ez duzu ezertan esker txarrekoak izan. Hor jarraitzen dute zaindari, Eta gizonentzako dundun botarik ez daukagunez? Hauxe dugu irtenbide bakarra. Primeran moldatuko gara honekin. Urren artio, zipaio! Aizue, ez! zer gertatzen zaizu? Bupeko agenteek ez diete sekula tiro egiten errugabe. Oiek baldakite hori. Eta zoritxarrez, egin beharko dut igelen egunean. Ez kezkatu, gordeko dizut igel bat astelenean disekzionatzeko. Lastima, astelenean dentista daukat. Eta, zer moduz aste artean? Zera, kiropraktikoa. Laborategiko ariketa honek notaren erdia balio du, eta derrigorrez egin beharrekoa da. Ez zara igeltxoko italo hauen beldur izango, ez da, Alex? Neskak?
Orduan, Jerry, igeletatik libratu gaituzu? Ez zinaltzen igun limusinarik bidali behingoagatik. Urrengo batean, Sam. Sam esan aldiozu. Horixe, Clover, zergatik ba? Barkatu, hau Sam da, eta beste hau Clover. Bai, ez dakidala uste duzu, Farra? Farra? Tira, ekingo diego. Aia, Jerry lanez gainezka dabilela dirudi. Erreskate lan xumea izango da. Jeki Luarteko segurtasun goreneko kartzelan sartu eta honako 3 presoak askatu behar dituzue. Aizu, Jerry, guk ez alditugu gaizkileak kartzelatzen. Ez dira gaizkileak, gaizkile itxurako bupeko agente sekretuak baizik. Oso sekretuak inondik ere, sekula ez ditut eta ikusi. Ea ba, lan tresna hauek izango dituzue egitekoa betetzeko, dundun bota itxasgarriak murruak eskalatzeko, laserdun ezpainbarrak altzeidurik lodiena ere zulatzeko. Ongi eta ona nanoteknologiazko begietarako itzala. Itzel, ez daukat begi itzali. Aparteko makillajea dau. Begiarekin 3 keinu bizkor eta hautsak izpidun betaurreko bilakatzen dira kartzelako murruetan barne begiratzeko. Eta kartzelara sartzeko MIS, eremu malkartxuetarako ibilgailu eta zulagailua. Eta orain galderarik ez baduzu, Ez, Jerry! Ez, Jan! Erotu egin altzara. Batekizu ba alergia diezula abiei. Bai, jakina, oharkabean sartu zait. Sudur zoloa zirikatzen. Jerry. Barkatu, ea ba, ekin egitekoari. Lanez gainezka behar du, bai. Kontrolpean dut eskua. Kontrolpean ditut espioiak. Eta aurki kontrolpean izango dut mundu osoa ere. Gaueko 12:04 jota. Jeki Luartea, segurtasun goreneko kartzela. Tira, badakit gaizkile itxurako agente sekretuak direla, baina urrutitxo joan dira oraingoan. Goizaldeko ordu bata, bupeko egoitza nagusia. Ongi etorri, agenteok. Kaixo, doktorea, zeu zara? Doktorea? Nire kode izenetako bat da. Egia, guk guztiok ditugu kode izenak. It's bi, Jerry. Ea, Jerry, zer gertatzen ari da. Nor da doktorea? Eta nortzuk dira agente hoiek. Eta guk zergatik ez dugu berebiziko kode izenik. Andariñoak, benetan diotxuet, ez duzu zergatik eskatu dentera kontrolpean. Hori ez da zure izkera? Nire izkera ez dela, baina zer diozu, nik beti hitz egin dut honen. Lanez gainezka baino areago, Jerry burutik jota dagoela.